Ai, zelako egualdize. Bueno, bai egon tranquil. Enseguida, hirugarren ebaluaketa honagaz, atrekin afuera. Enseguida. Toxicidad fuera, mala vibra fuera. No te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo, de verdad. Quiero estar con mi gente viendo a Oscar cocinar salmón, jugar a la Us y dormir tranquilo. Kaixo ekipo, bueno, hasiko gara gaiarekin, eta gaia daukaguna atmosfera eta klimak. Wow, bueno, klimak oraindik ez dutugu ikusiko, bale? Baina ikusiko duguna gaur izango da atmosfera eta eguraldia. Eta eguraldiaren barruan eukiko dugu temperatura, prezipitazioa eta haizea. Goazen atmosferarekin. Bueno, atmosfera, azkenean atmosfera zer da? Atmosfera lurra inguratzen duen gaz geruza bat baino ez da, bale? Zer gertatzen zaigu? Bueno, atmosferari esker, atmosfera horri esker, meteoritoak esate baterako ezin dira lurrera heldu, bale? Jo baino lehen egiten bai dira atmosfera horrekin. Eta eguzkien izpien erradiazioaren zatirik handien ere ez zaigu heltzen atmosfera honi esker. Bueno, eta atmosfera honetan gehien dauden gazak zeintzuk dira? Batez ere nitrogenoa. Nitrogenoa gazik ugariena da. Hurrengoa izango litzateke oxigenoa, bale? Oxigenoa azken finean animali eta pertsonek bizitzeko beharrezkoa dugun gaza baita, bai? Bale, eta beste gaz batzuk ere daude. Oso kopuru txikian daude atmosferan, baina existitu egiten dira. Hauen artean karbono dioksidoa dago. Landarek bizitzeko behar duten gaza da. Baina atmosferaren 0,0 laua baino ez da. Oso kopuru txikitxoan daukagu atmosferan. Bestalde batetik oso ezaguna ere ozonoa, ozono edo ozono kapa edo geruza honek eguzki erradiazioaz abestu egiten gaitu. Creo que es muy obvio que sí. Bueno, eta eguraldia. Zer da eguraldia eta kontuz honekin ze askotan klima eta eguraldia erratu egiten ditugu. Bai, eguraldia da atmosferak leku eta une zehatz batean duen egoera. Esate baterako, gaur Bermeon eguerdiko 12etan euria egin du, 17 graduko temperatura egon da, eta haizerik ez da egon, bale? Hori izango litzateke eguraldia. Bueno, eta atmosfera honetan, gaz hauetan, ezta, lur gainean dugun atmosfera honetan, aldaketa asko egoten dira, eta aldaketa hauek bi arrazoiengatik ematen dira batez ere. Lehenengoa, errotazio eta traslazio mugimenduagatik, badakizue, lurrak ematen dituela bueltak bere inguruan eta baita eguzkiaren inguruan ere, bale? Eta jasotzen duen eguzkia energiagaitik, bai? Zenbat eta eguzkia energia gehiago edo gutxiago jaso, eguraldia aldatu daiteke, bai? Eta zer gertatzen da? Bueno, orduaren arabera bai, eguraldi hau aldatu egiten dela, bai? Ez da berdina, goizeko 5etan egiten duen eguraldia, arratsaldeko 5etan egiten duena. Bueno, eta zelan deitzen dira eguraldia aztertu eta iragartzen duten pertsonak? Hauek meteorologoak dira. Todas esas palabras mágicas eran falsas. Bueno, eta eguraldi honen barruan 3 faktore importante daude, bai? Hauen artean temperatura. Temperatura aireak, ez haizeak hemen jartzen duen bezala, aireak duen bero kantitateari deitzen zaio, bale? Eta bero kantitate honen arabera hotzago ala epelago egingo dau, bale? Temperatura hau guk termometroarekin neurtzen dugu eta hemen gure herrialdean gradu zentigradutan adierazten da. Hurrengoa, zein izango zen? Prezipitazioa. Prezipitazioa azkenean hodeietatik ura jausten denean gertatzen da, bale? Sunshine, lollipops and rainbows, everything that's wonderful is what I feel when we're together. Prezipitazioak 3 modutakoak izan daitezke, bai? Euria, elurra, ala txingorra edo guk hemen Bermeon esaten dulez inetazize. Eta zelan neurtu dezakegu prezipitazio hau?
pluviometro deituriko aparatu batekin neurtzen da eta milimetrotan adierazten da. Azkenik, haizea, bale? Zer da haizea? Haizea mugitzen den airea da. Punto, bale? Haizea suabe dabilenean brisa esaten zaio, haizea indartsu dabilenean haizetea esaten zaio, eta kriston haizea daukagunean urakana esaten da, bai? Hauen artean ere asko daude, ikusiko dugu gelan, bai zuek kontzeptuak eukitzeko, hemen dauzkazue 3 hauek, bale? Eta zein da haizearen abiadura neurtzen duen aparagailua? Anemometroa, Jesus, neuribe kostaitzen da, anemometroa da haizearen abiadura neurtzen duen aparatua. Eta haizearen norabidea esaten digun aparatua haize horratza izango zen. Bueno, ekipo, amaitutzat gai hau, bai, espero dugu geroz eta eguraldi hobeagoa eukitzea, bale? Euri ere importantea da, baina, bueno, eguzki izpi batzuk ere eskertzen dira. Beraz, badakizue, apunteak hartu, eta hurrengo astean gaude berriz. Ondo segi, ekipo! Abduzkan!